lagunik gabe geratuko naiz. Irik gabe. Kaixo, dena ondo, arazorik gabe, pozten naiz. Gaur, zerbait edo norbait falta zaizula edo ez daukazula adieraziko duzu. Gaur, lankideak etorriko dira etxera eta 11-etakoa prestatu behar dut. Ea ba. Patata tortilla prestatuko dut. Arrautzak, hemen, eta patatak, ez daude. Nola? Patatarik gabe nago? Eta gaur igandea da. Dena itxita dago. Bueno, tortillarik gabe moldatuko naiz. Kakagoeteak eta olibak aterako ditut. 11-etako eskas honekin lagunik gabe geldituko naiz. Eskerrak, zuek hor zaudete. Bideo honetan Ikerrek Amaiari zerbait kontatu nahi dio. Iker, gauza bat esan behar dizut. Esan lasai? Egon. Zer? Aztuko zait bestela. Zer gertatzen da? Ezer ez besterik gabe. Gaur goizean, esnatu naiz, iratzargailuak jo ondoren. Ze? Hori da dena? Egon neska. Normalean enaiz umore honean esnatzen. Hori badakit bai. Eta pentsatu dut. Haze sortea Amaiarekin lan egitea. Eskerrik asko, Iker. Gabe hitzak zerbait falta dela, gabetasuna adierazten du. Normalean ez du kasu markarik hartzen. Izen baten atzean joaten da, eta normalean zerik partitiboa izeneko kasuan deklinatzen da. Nor kasuan, mugagabean, kasu markarik gabe erabili ahal dugu. Hau da ordena. Izena eta gabe, edo izena, zerik kasuan, hau da irik edo ik bukaerarekin, eta gabe. Izena, bokalez bukatzen bada, irik gehituko diogu. Eta kontsonantez bukatzen bada, ik. Beraz, adibidez, argi eta ur gabe gaude etxean, edo argirik eta urik gabe gaude etxean. Hau da, ez daukagu argirik eta ez daukagu urik etxean. Argia eta ura falta zaigu etxean. Bizkaieraz, gabe hitzaren ordez, barik erabiltzen da. Sinonimoak dira. Hala ere, bariken kasuan, bere aurrean dagoen izena, ez da inoiz partitiboan deklinatzen. Adibide batzuk. Patata barik nago. Tipula barik moldatuko naiz. 11-etako eskas honekin lagun barik geratuko naiz. Gabe eta barik hitzekin euskaraz asko erabiltzen diren esamolde batzuk ditugu. Hona hemen, zalantzarik gabe, edo zalantza barik. Besterik gabe, edo beste barik. Arazorik gabe, edo arazo barik. Adibidez, zalantzarik gabe, edo zalantza barik oso garrantzitsua da lankide onak edukitzea. Beste adibide bat, nola bururatu zaizu 11-etakoa antolatzea? Lankide guztiak elkartzeko, besterik gabe. Edo, lankide guztiak elkartzeko, beste barik. Azken adibidea. Lagunduko didazu? Nola egiten da hau? Arazorik gabe, oso erraza da. Edo, arazo barik, oso erraza da. Osatu esaldiak irik gabe erabiliz. Patata
rik gabe nago. Hamaiketako eskas honekin lagun nik gabe geldituko naiz. Argi rik eta ur rik gabe gaude etxean. Esamolde egokia aukeratu. Zalantzarik gabe, ala besterik gabe. Zalantzarik gabe oso garrantzitsua da lankide onak izatea. Gabe hitzaren erabilera. Barik hitzaren erabilera. Zalantzarik gabe, besterik gabe eta arazorik gabe esamoldeak. Animo eta segi horrela. Laizter arte.